Konta jakuzu, zein irtenbide presionatu duzu EPL-en? Lehenik eta behin esan behar dugu, gure proiektua indeula bi ataletan zatitu. Bata proiektu mekanikoa, hau dana, eta gero beste bat sentimentalki behidatuta. Sentimentalki baino moral. Hoi da. Ikusi de Aiton Amonak askotan galtzak hartzeko aratzuk izan dituela, porque horreka falta dakate. Orduan guk hau proposatu dugu. Da makina bat, bi errai dauekin, iteuna da, galtzak igo, galtzak igo, edo jetxi deituna. Orduan, horrek, egia esan, horrek asko lagunduko eguneroko bizitza egiteko, eta gero, gainea, pentsatu dugu, asko oso bakarrik sentitzea. Porque, ez dugu pentsatu. Galdetu dugu. Hoi da. Inkestak egin ditugu eta hori izan da arazoa. Lehenko zarregoitzan eta eginan, eta handoaino Aitona ezberdinek gai etxita jo eta berekin hitzeiten dira. Eta ikusi dugu, asko bakarrik sentitzei gala. Orduan nindeuna izan da, proposatu de extraeskolar moduko bat, 6. mailako ikasleen zuzendua eta hasieran pentsatu genuen, en plan, ez duen nahiko, horrazikan, Aprobetxatu egun eskolan, 6. mailako gana jun, eta behaiekin esplikatu genion gure proiektuan undizi joan eta aber behaiek gustatuko litzaieken hau, eta behaiek ideiak aportatu dituzte, eta eskolan zuen preste guen behaiek hau aurrean zehatzeko.